Kurtso hau Mondragon Unibertsitatearen 25. urteurrena ospatu eta gero hasten da. Eta ospakizun horretan, begirada 25 urte atera bota badugu, egiteko dugun biderako indarra bilatzeko izan da. Etorkizuneko bide hori egiteko, bi estrategia batera ditugu Mondragon edo lantzen dugun Mondragon Unibertsitatean. Alde batetik, proiektu berriak martxan jartzen ditugu etorkizunean inpaktu berriak sortzeko. Eta bestetik, gure ohiko jardueretan berrikuntzak sartzen ditugu gure eginkizuna egunero hobetzeko. Euskal Unibertsitate sistema eredugarria dugu, eta Mondragon Unibertsitateak merezimendu osoz irabazi du bere tokia gure sisteman. Are gehiago, Mondragon Unibertsitateak gure sistema hobetu du. Asko hobetu ere. Orain, egindakotik abiatuta, beste mende laurden bati ilusioz ekingo diogu, 2023-2024 ikasturtean matrikulatu diren 2.300 ikasle berriek, eta oro har, gure 6.890 ikasle guztiek, kalitatezko prestakuntza bat izan dezaten lan eginez. Jarraituko dugu desberdintasun gutxiago dituen gizarte bat eraikitzen. Eta horretarako ezagutza eta hezkuntza dira tresna indartsuenak. Urte askotan, milaka eta milaka familiak beren egoera sozial eta ekonomikoa edozein dela ere, bere seme-alabentzat gure formazioarekin etorkizun hobea landu ahal izatea lortu badugu, ez kezkatu, asmo horrekin jarraituko dugu beti hemen Mondragon Unibertsitatean. Euskal Unibertsitate sistema osatzen dugunok elkarrekin gaude, eta elkarrekin egin nahi dugu bidean aurrera. Gazteei eta gizarteari eskaintzen diogun zerbitzua hobetzen jarraitzeko. Helburu horrekin, hasiera ematen diot Mondragon Unibertsitatearen 2023-2024 ikasturte berriari. Declaro abierto el curso académico 2023-2024. Eskerrik asko eta zorionak.